Baionan kokatuan Bernat Etxepare Lizeoak, atzo hasi zuen bere kanpaina berria, hau da, mapa bat baino gehiago, izan ere Lizeoa unditu behar dugulako. Eta horren diruztatzeko nahi ginuen kanpaina berritzaile xamar batekin, eta batez ere gure pentsamoldearekin bat egiten zuena. Eta horregatik proposatzen dugu aspaldian argitaratu gabe den Euskal Herriko mapa erliebeduna saltzea. Batez ere, batetik lurraldearen osotasuna kontutan hartzen dulako, eta bestalde, erliebezkoa, ba, gure egunerokoa ere ala delako. Batzuetan gora berekin, eta itxaso zabalaren lasaitasunarekin, eta ba, mendipunten ezorroztasunarekin. Orain dela urte batzuk, Lizeo berria ere eraiki bergenunean, Lizeo osoa materialez eta betetzeko, Sagarrondoen kanpaina egin genuen. Beraz, Sagarrondoak erosten altziren Lizeoaren alde, eta horri esker Euskal Herriko hainbat leku edertu ditugu Sagarrondo berri hoiekin, eta oraingoan nahi izan dugu berriz ere gure lurraldea aipatu, baina beste ikuspegi batetik. Beraz, nahi duenak manaketa internalko du internetetik bertatik, eta edozein herritako gau eskoletan eskuratzen alko dira gero mapak.